Entzuten alduzu ez esaten dudan, egunon, bai, oraindik goiza da, atzeratuta gabiltza beraz, ahalik eta azkarren azaltzen saiatuko naiz, ahalik eta laburren. Nik zehazkiago aipatuko dut aurreko hizlariak esan duena, edo aipatu duena. Ta zeri buruz hitz egingo dut, ze printzipio erabili nahi ditugun hori aipatuko dut. Hau da, lanbideziketan ze trebetasun landu nahi ditugun hogeita bat garren menderako egokiak izateko. Goiza interesgarria izan da ikusi dugu teknologia azkar ari dela aldatzen. Eta oso interesgarria izan da ikustea makina bat nola sartu den etxe batean eta nola ikusi duen zer konpondu behar duen. Nik nuk badaukat era horretako makina bat, ni horietako makina batekin ezkonduta nago. Eta badakit horrek nola funtzionatzen duen. Baina zein da orain lortu nahi den ideia? Lan indar zurrun batetik, lan indar malguago batera joan nahi genuke. Hau da, eskulana malguago izatea, berrerabiltzeko moduko eskulana izan dadila. Hori da lortu nahi duguna. Eta inkesta batek aipatzen digu zergatik lortu nahi dugun. Hori, zer ikusten da inkesta horretan? Europar batasuneko langileen 153 ikasten jarraitu beharra dauka. Hori erakutsi digu inkesta horrek. Eta anak esan duen moduan, Europar batasunean gure gaitasunak areagotzen jarraitu behar dugu. Eta hor, agenda bat daukagu. Zergatik esaten dugu hori, 70 milioi Europarrek irakurtzeko eta arimektikako aregiketak egiteko zailtasunak dituelako. Eta ezinbestekoa da testu inguru hori ondo ezagutzea eta ondo ulertzea. Ez dugu esaten besterik gabe lan merkatura egokitu beharra daukagula, pertsona horiek egokituta egon behar dutela. Beste zerbait ere esaten ari gara. Kontu ez da bakarrik teknologia berrietara egokitzea. Pertsona horiei erakutsi behar diegu teknologia hori kudeatzen teknologia horrek guri hobeto laguntzeko. Hau da, pertsonak beti erdigunean egongo dira eta hori lortzeko prestakuntza eman behar dugu. Hau da, prestakuntza pertsonengan oinarrituko da. Jendea prestatzen ez badugu, ezingo ditugu ibilgailu moderno horiek erabili. Beraz, testu inguru ezagutu eta prestakuntza eman beharko diegu pertsonei eskura daukagun teknologia hori erarik egokienean kudeatzeko. Eta hor, arazo batzuk sortzen dira. Desajuste bat dago gaitasunen eskaintza eta eskaeraren artean. Kontua ez da enpresariek ezin dituztela langile egokienak aurkitu gaitasunek ez dutelako. Hori baino sakonagoa da kontua. Graduatuen 129ek haien lanpostuetarako baino prestakuntza handiagoa daukate. Hori ere gertatzen da. Eta askotan lanpostuetan daukagun gaitasuna garatzen da. Baina etorkizunak beste zerbait eskatuko digu, eta ikus dezagun demografian zer gertatzen den. Gutako asko datozen 10 urteetan jubilatu egingo gara, hau da, zer esan nahi du horrek. Eskulan hori egokitu egin beharko da eta datozen lanpostuetako asko erretiratu diren horiek ordezkatzeko lanpostuak izango dira. Eta horrek ere prestakuntza eskatuko du. Eta bueno, hau esan da, ikus ditzagun gure prestakuntzako sistemak ze printzipio dituen. Lehen ikusi dugu hor Europako lider batzuk ageri zirela non jarri etzekitela. Eta galdera askotan hau izaten da. Pertsona horiek hartzen aldituzte erabakiak. Ez, horiek ez, zuek hemen zaudeten pertsonak hartuko dituzue hartu beharreko erabaki egoki horiek.
Europar Batasunaren tratatuak hain zuzen ere debekatu egiten du hezkuntza sistema horiek harmonizatzea, bateratzea. Europar Batasunetik ezin da hori egin, hau da, lanbide heziketako sistema nolakoa izango den hori estatu bakoitzak erabakiko du. Ez dakik gogoan daukazuen Lisboa 2000-garren urtean zer esan zen. Orduan helburu bat jarri zen, esan zen Europar Batasuna munduko ekonomia dinamikoena izan beharko zela, lanposturik onenak eskainita. Eta hor helburuetako bat aurrerapen teknologikoa zen. Ideia horiek ahaztu egin dira 2008ko krisia dela eta, baina hori ala izanik ere beste ekimen asko ere bultzatu dira. Eta hor, lanbide heziketaren arloan lankidetzan aritzea erabaki zen. Eta 2002an Kopenhageko prozesua bultzatu zen, eta azkenengo urteetan estatuek helburu komunak landu dituzte, hain zuzen ere, lanbide heziketa nola hobetu beharko litzatekeen jakiteko, lanbide heziketako sistemak nola hobetu jakiteko. Eta gaur egun zer daukagu? Badakigu zer egin behar dugun, baina ez dakigu nola egin beharreko hori, edo oraindik ez dakigu hori. Eta nik bi transparentzia baino ez ditut hemen erakutsi gabe oraindik, hori azaltzen saiatuko naiz. Ikusiko dugu zer pentsatzen ari diren kontu hauei buruz Europako 10 herrialdeetan. Hau da, nola eraiki beharko genukeen sistema hori, lanbide heziketako sistema hori. Ez da direktiba bat. Gai honen inguruan izandako ideien inguruko analisi bat da. Hau da, 21. menderako hezkuntza sistema hau nola landu beharko genukeen jakiteko. Hor, oinarrizko gaitasun batzuk, kompetentzia batzuk aipatzen dira, eta galdera hori da, zeintzuk dira horiek? Horri buruz eztabaidatzen ari dira, irakurtzeko, idazteko gaitasuna, aritmetikako gaitasuna, batzuentzako ekintzailetza oso garrantzitsua da, informazioa kudeatzen jakitea, hori ere ezinbestekoa da. Markek gaur goizean esan du, edo aipatu du, lehen biziko interneta 1993an hasi zela, eta behar bada lehenengo interneta inprenta izan zen, 15. mendean gertatu zen, eta hor eztabaida bitxia sortu zen fedearen inguruan, barkamenaren inguruan. Garai horrek Europar guztien bizimodua erabat aldatu zuen. Gaur egun ere gure pentsatzeko modua erabat aldatzen ari da, eta beraz hor gakoa informazioa kudeatzen jakitea da, hori da gakoetako bat, seguru asko malguagoak izan beharko dugu, eta ikasteko moduak ere ezberdinak izango dira garai batean edo bestean. Eta honekin lotuta, adina oinarri duen sistema hori ere alde batera utzi beharko dugu. Ze badirudi, gure bizitzaren hasieran ikasi egiten dugula, lan munduaren hasieran ere ikasi egiten dugu, eta gero lanaldiaren barruan etengabe hobetzen joaten gara, eta seguru asko bizitza osorako lanpostu horri eutxiko diogu. Baina horrek gaur egun ez du balio. 12 urtetik beherako umeen, 142 baino gehiago, zertan ibiliko dira etorkizunean. Ba ez dakigu oraindik, lanpostu horiek ez daude oraindik, ez dira existitzen. Eta 19 urte dituztenek ere ez dakite zertan lan egingo duten. Eta hori hala izanik, gure irakaskuntza sistemak aldatu beharra dauka, eta guk ere beste modu batean ikusi behar dugu hau guztia. Ikasteko modua beste modu batean ikusi behar dugu. Lan esperientzia formala eta informala ere kontuan hartu beharko dugu, eta gizarteak eskatzen digun egoera berri horretara egokitu beharko gara. Nik master bat ikasi nahi badut, gaur egun badaukat aukera hori, unibertsitatera joango naiz, pertsona heldu izango naiz, adinekoa edo oso adinekoa, ni neu naizen bezala, apuntatu naiteke eta egin ahal izango dut. Baina iturgina izan nahi badut,
edo elektrizista izan nahi baldin badut, ez da erraza ikasteko mundu horretan sartzea, ofizio horretan ikasteko munduan sartzea, eta hori erraztu beharra daukagu. Eta ez goi mailako ikasketei begira bakarrik. Sistemek malguagoak izan behar dute eta lan merkatuaren beharrizanei erantzun. Hau da, bizitza osoko ikaskuntzaren ikuspegi hori izan beharko dugu. Eta big datak hori aztertzen ere laguntzen digu. Lan merkatuan ze gertatzen ari den ikusteko aukera daukagu edozein unetan. Eta informazio hori erabili beharko dugu. Dena den, merkatuko patroiak modu zehatzagoan aztertu ahal izango ditugu, hor bukle bat sortzen da eta informazioa etengabe eguneratuko da. Eta lanbide heziketako sistema horiek eguneratzeak ez du esan nahi du dena denontzat izango dela baliagarri da. Ze 20 urte barru mekanikariak hemen egongo dira eta orduan ere esango dute, 20 urte barru esango dute, egokitu beharra egongo dela, 2040ko joeretara egokitu beharko dela. Eta hau etengabea da. Eta kontu honetan, dimentsio europarra ere hartu beharko da kontuan, hau da, mugikortasuna kontuan hartu beharko da, batetik bestera mugitze hori. Erasmusen esan da lehen, erabiliko den diru kopurua hirukoiztu egingo da, eta horrek esan nahi du, lanbide heziketako ikaslek batetik bestera mugitzeko aukera izango dutela, 9.000 milioi euro egongo dira 7 urtetarako, lanbide heziketako Erasmuserako. Eta esaten badizuet, Italiak 185.000 milioi erabiltzen dituela, 185.000 milioi zorra ordaintzeko, badakizu hemen zertaz ari garen. Eta lehen ere esan dut, mugikortasuna ezinbesteko da ikasteko. Gaitasunak landu behar direla diogu, pentsatzen duten pertsonak lortzeko, eta mugikortasunak horri laguntzen dio. Mugikortasuna oso garrantzitsua da, eta hori ezin dugu besterik gabe Europar Batasunaren eskuetan utzi. Dimentsio internazional hori garrantzitsua da, baina estatuen barruan ere egin daiteke hori. Eta egin ere egiten dute estatu batzuek, badituzte era horretako programak. Ze mugikortasuna bultzatu behar dela esaten badugu, hori estatu barruan ere egin beharko da. Eta horrek ze esan nahi du, Donostiako batek Liverpoolera joan behar badu, joan beharko duela. With an appropriate balance of funding between government enterprises and individuals. Now, eta kostuak ere kontuan hartu beharko dira, oreka lortu beharko da gobernuaren, enpresen eta pertsonen artean, oreka mantendu beharko da. Badakigu dirua ez dagoela sobrera, nik Grezian bizi naiz eta badakit ze esan nahi duen horrek, diru gutxi izate horrek ze esan nahi duen pertsonarentzat eta herrialde batentzat. Eta beraz, hor oreka bilatu beharko da. Batzuetan ez da erresa dirubideak lortzera, finantziazioa lortzea. Hor gobernuek, enpresek eta pertsonek dirua jarri beharko dute, baina hori aldatu egingo da herrialde batetik bestera, pertsona batetik bestera. Eta jakin Europar Batasunaren barruan ere bai aldatu egingo da. Estatu kide batzuek beren herrialdeetan multinazional handiak dituzte, esate baterako Alemaniak edo Frantziak, eta hoiek zerga batzuk erabiltzen dituzte dirua bildu eta lanbide heziketan erabiltzeko. Horrek behar bada hor balio du, baina Portugalen behar bada horrek ez du balio, ze enpresen 180 enpresa txiki eta ertainak dira, beraz hor oreka bilatu beharko da herrialde bakoitzak duen ereduaren arabera. Esan dudan guztiarekin malgutasunak izan beharra, oreka lortu beharra finantzak eta ez berdinen artean, hori dena ez da egun batetik bestera gertatzen, eta hori ez da gertatzen isolatuki. Fedefopek 40 urte dara matza. Eta sortu zenean, between different countries and
lanbide ziketako sistema guztiak aztertzen zituen, herrialde batetik bestera zer nolako aldeak zeuden azaltzen zuen, eta hobetzeko zer egin behartzen azaltzen zuen. Eta azken urte hauetan, lanbide ziketaren eta lan munduaren arteko harremana, harremanak izugarrizko garrantzia hartu du FEDEFUP-en barruan. Garbi dagoelako ezingo dugula sistemaren zati bat aldatu beste zatietan eraginik izan gabe. Horregatik, ikuspuntuak sistemikoa izan behar du. Eta horretarako batzuek eta besteek hitz egin beharra daukate. Eta horrek esan nahi du, gazteek lanerako behar dituzten gaitasun horiek esate baterako taldean lan egiteko aukera eta ahalmena, eta beste hainbeste, ba gu geuk ere behar ditugula gaitasun horiek lanbide heziketako sistema egokiak eraikitzeko, eta gaitasun horiek etorkizunean ere beharrezkoak izango dira. Europar Batasunean izan ditugun eztabaida guztietatik zer onik ere atera da. Adibidez, garai batean, Maltan adibidez, ikasketarako prozesu berri bat jarri dute abian. Ez daukate tradizio handirik, beraientzat sistema berri xamarra da, eta duela gutxi lege berri bat onartu dute gai honi buruz. Eta gizarteko eragileak ezitzaileekin hitz egiteari ekin diote, lehenengoz, ba hori bera egin behar dugu lanbide, hori bera egin behar dugu lanbide heziketan, lanbide heziketatik, esate baterako osasun sistemarekin hitz egin behar dugu eta norbanako egin ere hitz egin behar dugu. Jende asko eta asko dago lan merkatura iristen ez dena arazoak dauzkatelako. Ideia horiek urrut alde batera utzi behar ditugu eta gure sistemak norbanakoan oinarritu behar du. Norbanakoak iritsi behar baitu lan merkatura eta arek egin beharko baitu lan guretzako. Eta azkenik, lanbide heziketak giltzarria izan behar du politika guztietan. Asko eta asko hitz egin dugu ekonomia berdearen garapenari buruz, adibidez, edo ekina izatea zein garrantzitsua den lanpostuak sortzeko. Eta batzuek esan dute, iraultza berde hori informatikaren iraultzaren antzekoa dela. Gaitasun berde edo gaitasun ekologiko horiek ezinbestekoak izango direlako, gaur egun gaitasun informatikoak diren bezain ezinbestekoak. Eta behar bada egia izango da, baina bada alde txiki bat. Iraultza informatikoa arlo pribatuak ekarri zuen. Arlo pribatuak inbertitu zuen teknologia berrietan ekoizpena hobetzeko eta rentabilitatea hobetzeko. Baina, iraultza berdea edo iraultza ekologikoa ez arlo publikotik datorkigu. Arlo publikoari da arauak sartzen eta erabakitzen. Baina, oso harreman txikia dago, oso harreman eskasa dago, politika horien eta ekonomia hori lortzeko ematen dugun prestakuntzaren artean. Eraikuntzarako material berriak dauzkagu adibidez, baina herrialde gutxitan erabaki dute prestakuntza nola egokitu esate baterako eraikuntzako material berri horietara. Eta, tira, ezkezkatu segituan goaz eta kafe hartzera. Kontua da, ez da behiratzen ari garela, kafe asko hartzen ari gara, afari asko ari gara egiten Europan, eta printzipio batzuk ari dira sortzen. Eta geure buruei galdetzen diegu, ea zein sistema izango den honen 21. mendeko premiei erantzuteko. Bazuen esku dago sistema hori eraikitzeko aukera. Zuen esku. Horixe zen dena.